Kaixo, bideo honetan ikastaroaren itxura purtsu bat aldatu egingo dugu. Orduen, gogoratzen baldin baduzu hasierako bideoetan esan eutzuen ikastaro hau zeuala gai formatuan egituratuta. Bai, hau izango litzatekela lehenengo gaia, bigarrena, hirugarrena eta 5 gai genituela. Bai? Baina hori aldatu genezekela. Eta hori ezarpenetatik. Bueno, ikusiko dugu zelan egiten dan hori. Ezarpenetan sartzen badi banaz, esaten dozte hemen zein dan ikastaroaren izena, bertotik aldatu dezaket, edo zein dan izen laburre. Importante da hemen ikastaroaren deskripzio txiki bat egitea. Bai? Gero ikusiko dugu zergaitik. Gero formatua, ikusten duzu hemen gai formatua, baina aukeratu lehikezu ez formatu diferenteak. Azteka gure badozu egin, azteka. Eta gero zenbat gai, nik 5 ipini dotzuetaz, baina aukeratu lehikezu ez nahi dozu zen gai guztiek. Ikastaroaren hasierako data eta abar. Baina, importanteenak honek izango lirak. Utziko dugu ez dutelako aldaketarik egin. Eta orain joagonaz eskumeko zutabera. Eta eskumeko zutabean, defektuz 3 bloke honek agertzen dire. Bai? Bat azken berriak, hau interesante izan dikela, gero zeintzuk izango diren urrengo ekitaldiak, hau importantie da, eta gero duela gutxiko aktibitateak, eta ikusten duzu SMS-era agertzen da, azkenengo gauzak, egin dotazen azkenengo gauzak berton agertzen dire. Niri hau izan eta interesante iruditen, bai? Ordenik hau kendu egingo dut. Kendu egingo dut. Hau bedatozen ekitaldiak kendu egingo dut bai. Eta geratuko naz bakarrik azkenengo berriekaz. Baina noski izot itziko bakarrik bloke hori. Bai, gehitu ingo dut bloke barri bat. Orduan hemen gotzegu gehituri. Ia izten dozten, hemen zen. Orduan, niri asko gustaten jaten hau da, HTML. Piniko dut eta hori ikusiko duzu ezergaitik. Orduan, editatuko dugu bloke hau. Berton blokeari izenburu ipini aldotzet, baina nik izotzet ipiniko. Eta gero hemen aldot idatzi testu atal, baina honetan ingo dutena da irudi bat igon. Lehenengo gaian sartuko dut dana horrekiteko. Eta hau igo dut. Igo. Hau da. Bertu. Aldaketa gorde. Eta ikusten duzuen. Eta hori hau gore igongo dut. Ikusten duzu zelako itxuredeko noin askoz bepolita geratzen da, ezta? Beste gauza bat gehitu lehikegu. Egutegia. Ia topetan duten, hemen txe. Hori interesanti izen lehike egutegia. Hemen dekot. Eta igo nengo dut, ipiniko dut bigarren posizioen. Eta nik uste dut oin, kenduko dut edizio aktibatzerena, eta ikusten duzu zelako itxure dekon. Hori bezain duen, berda. Egutegiak zetako balio deben? Nik ipini dezaket oharren bat, adibidez ikastaroari buruzko ohar bat. Bui esparkatu. Hori da izkutatzeko, ala ez izkutatzeko. Nik adibidez, ia hola, klikaten dut hemen. Ia kargetan jatan, hemen dekotez gauzak. Orduen, ekitaldi berri bat ipiniko dut. Ekitaldi berria, eta orduen aukeratuko dut. Nire ekitaldia dan ikastarorako edo web eguneko ekitaldia. Adibidez ipiniko dut ikastarorako. Izena. Bastakit. Azterketa. Arratsaldeko lauretan. Geometria, azterketa, hasiko da. Data. Hemen ipiniko neuke, adibidez ipiniko dut, 10ean. Iraupenik dekon ala ez, errepikatzen dan ala ez, hori be aukeratu delket. Eta azkenien aldaketak gorde.
eta ikusten duzu berton agertzen jakule, azterketa. Bai? Egingo dut gauza bat, klikatuko dut, eta oin editatu leiket eta ezabatu. Kasu honetan ezabatuko dut, zeria baten bat asusteiten duten. Esaten duzte ja ziur nagon, bai? Jarraitu, eta berton segiduten dugu. Joango gara mat batera, eta hemen dekogu. Bai? Bueno, hauzi izan da guztien. Bueno, hori faltetan jatzuena izango da, zuek ikasi dozuen guztia praktikan ipinitie. Bale? Animo eta suerte!